ya. ¿Qué tal? ¿Cómo estás? Te llevamos con tus papas, ¿vale? Hauxe da eskuadra mosoek umea askatu zuten unea, eskuak eta hankak lotuta zituen eta guztiz drogatuta zegoen. Historia surrealista hau Valentzian hasi zen, bertan bizi zen Kolonbiako familia, ama eta 3 seme-alaba. Aita Valentziako kartzelan zegoen drogakin trafikatzeagatik, aitarekin kartzelan zegoen beste preso bat da, bahiketa antolatu duena. Aitak bere bizia azaldu omen zion eta emazteak eta semeek paperak behar zituztela esan zion, eta besteak lagun polizia zuela Bartzelonan eta harrek emango zizkiela paperak esan omen zion. Horrela, engainatuta iritsi ziren Bartzelonara ama eta semea, eta hemen 4 pertsonak bahitu zuten umea. Hemen Bartzelonako pisu honetan eduki zuten bahituta 2 egunez umea zaintzen zuen emakumeak, polizia azaldu ezkero, hiltzeko agindua zuen. Eskuadra mosoek azaldu dute, tratu txar fisiko eta psikologikoak jasan zituela umeak.